Gaurkoan, bigarren mailako ekuazioak zer diren eta nola ebazten diren ikasiko dugu. Bigarren mailako ekuazioak berdintza bat eta ezezagun bat dituzten adierazpen matematikoak dira. Ezezagun hauek letra batez adierazten dira. Edozein letra erabil dezakegu ezezagun hau adierazteko. Eta ekuazioa bigarren mailakoa izateko, mailarik altuena duen monomioa bigarren mailakoa izango da. Adibidez, 3x gehi 2 berdin x ber 2 gehi 4, bigarren mailako ekuazioa da. Izan ere, berdintza bat eta ezezagun bat dauzkagu. Kasu honetan, ixa letra erabili da ezezagun hau adierazteko. Ekuazio honetan dauzkagun monomioak honako hauek dira. Lehenengo mailako monomio bat, 0. mailako monomio bat, bigarren mailako monomio bat eta 0. mailako monomio bat. Monomiorik handiena bigarren mailakoa denez, ekuazio hau bigarren mailakoa dela esango genuke. Bigarren mailako ekuazio bat ebaztea ezezagunaren balioa edo balioa kalkulatzea izango da. Bigarren mailako ekuazio batean, 0 emaitza, emaitza bat edo 2 emaitza lortu daitezke. Ekuazioak ebazten hasi aurretik, ekuazioak modu orokorrean adierazi behar dira. Horretarako, adierazpen algebraikoa laburtu eta modu honetan adierazi beharko dugu. A x ber 2 gehi bx gehi c berdin 0. Hau da, bigarren mailako monomio bat izango dugu, lehenengo mailako monomio bat izango dugu, eta 0. mailako monomioa edo gai askea izango genuke. Ondoren berdin 0. Ekuazioa nola laburtu eta ordenatu jakiteko, kanalean eskuragarri duzuen polinomioak bat bideoa ikustea gomendatzen dizuet. Hori nola egin ikusteko honako adibide hau garatuko dugu. Demagun, bigarren mailako ekuazioa honako hau dela. 5x ber 2 ken 2x gehi 1 berdin 3 gehi 4x ber 2 gehi 5x. Lehenik, ekuazioko elementu guztiak berdintzaren alde bakarrera pasako ditugu. Kasu honetan, berdintzaren ezkerraldean utzi ditugu ekuazioko gai guztiak. 5x ber 2 aldez aldatu ez dugunez, dagoen moduan adierazi dugu. 4x ber 2 berdintzaren eskuinaldetik ezkerraldera ekartzerako orduan, positibo izatetik negatibo izatera pasatu dugu. -2x ezkerraldean zegoen eta bertan mantendu dugunez ez diogu aldaketarik eragin. Gehi 5x berdintzaren eskuinaldetik ezkerraldera pasatzerako orduan negatibo bihurtu dugu. Gehi 1 dagoen moduan adierazi dugu eta 3 berdintzaren ezkerraldera ekartzerako orduan negatibo bihurtu dugu. Azkenik, antzeko monomioen arteko eraiketak egingo genituzke. 5x ber 2 ken 4x ber 2, x ber 2. Ken 2x ken 5x ken 7x. Gehi 1 ken 3 ken 2 berdin 0. Horrela, bigarren mailako ekuazioa modu orokorrean adierazita izango genuke. Behin ekuazioa modu orokorrean adierazita daukagula, lortutako ekuazio motaren arabera, ebazpen metodoa aukeratuko genuke. 2 motatako ekuazioak topatuko ditugu. Osatu gabeak edo osatuak. Ekuazio osatu gabeen artean, aukeretako bat honako hau da. Bigarren mailako monomioz eta gai askez osatutako ekuazio bat izatea. Adibidez, honako hau. Osatu gabeen artean topatu genezakeen beste aukera honako hau da. Bigarren mailako monomioz eta lehenengo mailako monomioz osatutako ekuazio bat topatzea. Adibidez, honako hau. Bigarren mailako ekuazio oso baten aurrean bagaude, bigarren mailako monomio bat, lehenengo mailako monomio bat eta gai askea izango dituen ekuazio bat izango dugu. Adibidez, honako hau. Esan bezala, aurrean daukagun ekuazio motaren arabera, ebazpen metodo bat aukeratuko dugu. Bigarren mailako ekuazio osatu gabeen ebazpenei dagokionez, demagun gure ekuazioa bigarren mailako monomioz eta gai askez osatuta dagoela. Hau da, lehenengo mailako monomioa falta zaiola. Adibidez, 3x ber 2 ken 75 berdin 0. Mota honetako ekuazio osatu gabeetan honako pauso hauek jarraituko ditugu. Lehenik, gai askea berdintzaren beste aldera pasako dugu. -75 gai askea berdintzaren ezkerraldetik eskuinaldera pasatzerako orduan positibo bihurtuko dugu. Bigarren pausoan ez ezaguna askatu beharko dugu. Horretarako,
Berdintzaren ezkerraldean 3a isa berbiari bidertzen ari denez, beste aldera zatitzen pasako dugu. X berbi berdin, 75 zati 3 lortuko genuke. 75 zati 3, 25. Orain, berbi hau beste aldera pasa behar dugunez, gogoratu berbiduraren aurrekako eraiketa errokarratua dela. Horregatik, X berdin erro 25 geldituko litzaiguke. Azkenik, erro 25en emaitza jarriko genuke. Gogoratu errokarratuaren emaitzak beti bi izango direla. Zenbaki positiboa eta negatiboa. Horregatik, erro 25en emaitza gehi 5 eta minus 5 izango dira. Hirugarren pausoa eta azkena beti emaitza konprobatzea izango da. Lehenengo mailako ekuazioen ebazpenetan ikusi genuen moduan, lortutako emaitza zuzena dela ikusteko, emaitzean lortutako isaren balioa hasierako ekuazioan ordezkatuko dugu. Kasu honetan, gure emaitzak 5 eta minus 5 izan dira. X berdin 5 emaitza hartuta, ekuazioan ordezkatu dugu. Modu honetan geldituko litzaiguke. 3 bider, 5 berbi, ken 75 berdin 0. 5 berbi 25 bider 3, 75, ken 75 berdin 0. 75 ken 75, 0. Berdin 0. Berdintzaren bi aldeetan zenbaki berdinak lortu ditugunez, emaitza zuzena dela esango genuke. Lortutako bigarren emaitzarekin gauza berdina egingo dugu eta modu honetan geldituko litzaiguke. 3 bider, minus 5 berbi, ken 75 berdin 0. Minus 5 berbi 25, bider 3, 75, ken 75 berdin 0. 75, ken 75, 0. Berdin 0. Kasu honetan ere emaitzak berdinak direnez, zuzena dela esango genuke. Gai askerik ez duten ekuazio osatu gabeak ebazteko, honako adibide hau erabiliko dugu. 3x berbi ken 12x berdin 0. Horrelako ekuazioen aurrean, honako pauso hauek jarraitu beharko ditugu. Lehenengo pausoa, biderkagai komuna ateratzea izango da. Biderkagai komuna ateratzeko, adierazpeneko batugai guztietan errepikatzen diren gaiak identifikatu behar dira lehenik. Horretarako, batugaiak deskonposatu egin beharko ditugu. Zenbakien deskonposaketa nola egiten den gogora ekartzeko, ikusi kanalean eskuragarri duzuen zenbakien zatigarritasuna bideoa. Gure adibidean, 3x berbi honela deskonposatuko genuke. 3 biderrekiz, biderrekiz. Ken, negatibo hau, berdin utziko genuke. Eta 12x, bi berbi biderriru, biderrekiz. Izango litzateke deskonposatuta. Orain, bi batugai hauetan errepikatzen diren elementuak identifikatuko ditugu. Kasu honetan, 3x da, bi batugaietan errepikatzen dena. Horregatik, parentesitik kanpo adieraziko ditugu. Ondoren, bidertzen, parentesi barruan, batugaietan soberan gelditu zaizkigun beste gaiak adieraziko ditugu. Lehenengo batugaian isa da soberan gelditu zaiguna. Negatiboa edo minus ikurra berdin utziko genuke, eta bi berbi da, bigarren batugaian soberan gelditu zaiguna. Bi berbi, 4. Ondoren, berdin 0 jarriko dugu. Bigarren pausoan, biderkagai bakoitza 0arekin berdindu beharko dugu. Lehenengo biderkagaia 3x izango da. Beraz, 3x berdin 0 eginda lortzen dugun emaitza, ekuazioaren emaitza bat izango da. X berdin 0 emaitza lortuko genuke. Bestetik, bigarren biderkagaia berdin 0 egingo dugu. Kasu honetan, parentesi barruan daukagun guztia berdin 0 egin beharko genuke. Hau da, x-ken 4 berdin 0. Isa bakarrik utzita, x berdin 4 emaitza lortuko genuke. Hirugarren pausoa emaitza konprobatzea izango da. Aurreko kasuan ikusi dugun moduan, horretarako lortutako isaren balioa hasierako ekuazioan ordezkatu beharko dugu. Lortutako emaitzetako bat x berdin 0 izan da. Hau ordezkatuta honela geldituko litzaiguke. 3 bider 0 berbi, ken 12 bider 0 berdin 0. Berdintzaren ezkerraldean 0 ken 0, 0 lortzen dugu. Eta berdintzaren eskuinaldean 0 daukagu. Berdintzaren bi aldeetan lortutako emaitzak berdinak direnez, ekuazioaren emaitza zuzena izango da. Lortutako bigarren emaitza x berdin 4 izan da. Hau ordezkatuta honela geldituko litzaiguke. 3 bider 4 berbi, ken 12 bider 4 berdin 0.
lau berbi 16, bider 3, 48, ken 12 bider 4, 48, berdin 0, 48, ken 48, 0. Kasu honetan ere, emaitza zuzena dela esango genuke. Ekuazio osatuak ebazteko orduan, beti derrigorrez formula hau aplikatu beharko da. Formula honetan agertzen diren A, B eta C letrak gure ekuazioko monomio bakoitzaren koefizienteak izango dira. A, bigarren mailako monomioaren koefizientea izango da. B, lehenengo mailako monomioaren koefizientea. Eta C, beti gai askea edo 0. mailako monomioa izango da. Formula nola aplikatu ikasteko honako adibide hau garatuko dugu. Lehenik, koefizienteak identifikatuko ditugu. A, bigarren mailako monomioaren koefizientea izango da. Kasu honetan, bat. B, lehenengo mailako monomioaren koefizientea. Kasu honetan, -5. Eta C, gai askea, 6. Behin koefizienteak identifikatu ditugula, hauek formulan ordezkatu beharko ditugu. Modu honetan geldituko zaigu gure adibidea. -b, kasu honetan, -5, gehiken eta erroaren barruan, b berbi, hau da, -5 berbi, ken lau bider A, bider C, lau bider bat, bider 6. Izendatzailean, bi biderra. Bi bider bat gure adibidean. Hurrengo pausoa eraiketa desberdinak egitea izango da. -5, positibo geldituko litzeguke. Gehiken eta erro barruan, -5 berbi 25 eta lau bider 6, 24. Izendatzailean bi bider bat, bi. Errokarratuaren barruan, 25 ken 24 bat izango genuke. Eta badakigu, erro bat izango dela. Egin beharreko eraiketa honako hau izango da ondorioz. 5 gehiken, bat, zati, bi. Orain, ekuazioaren bi emaitzak kalkulatzeko, bi bide edo ibilbide jarraituko ditugu. Bata, batuketa kontutan hartuta, eta bestea, kenketa edo negatiboa kontutan hartuta. Batuketa kontutan hartuta, 5 gehi bat, zati bi eraiketa izango genuke. 5 gehi bat 6 zati bi, 3 da lortuko genukeen emaitzetako bat. Kenketaren bidea jarraituko bagenu berriz, 5 ken bat zati bi izango genuke. 5 ken bat lau zati bi, bi. Bi izango da lortuko genukeen beste emaitza. Behin formula aplikatuta emaitzak lortutakoan, emaitza konprobatuko genuke. Aurreko kasutan ikusi dugun moduan, emaitza bakoitza hasierako ekuazioan ordezkatuko dugu. Emaitzetako bat, x berdin bi izan da. Hau, ekuazioan ordezkatuta honela geldituko litzaiguke. Bi berbi, ken 5, bider bi, gehi 6 berdin 0. Bi berbi, lau da. Eta 5 bider bi, 10. Gainerakoa, dagoen moduan adierazi dugu. Berdintzaren ezkerraldean, lau ken 10, -6, gehi 6, 0. Berdin 0 daukagunez, emaitza zuzena dela esango genuke. Lortutako bigarren emaitza, x berdin 3 izan da. Hau ordezkatuta honela geldituko litzaiguke. 3 berbi, ken 5 bider 3 gehi 6, berdin 0. 3 berbi bederatzi, ken 5 bider 3 15, gehi 6, berdin 0. Berdintzaren ezkerraldean, bederatzi ken 15, -6, gehi 6, 0. Berdin 0, kasu honetan ere, emaitza zuzena dela esango genuke. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.